behar taldearekin. Egun batean oso aspertuta zegoen eta baserritarrei broma bat gastatzea pentsatu zuen. Otsoa dator, laguntza mesedez. Baserritarra laguntzera igo ziren. Eta biak oso lasai zeuden. Hemen ez da otsorik. Baserritarrak lanera itzuli ziren. Ignaziok broma berdina egitea erabaki zuen. Baserritarrak lanera itzuli ziren. Ignacio gazte egiten zegoenean, otsoa agertu zen. Otsoa! Eta Ignacio laguntza eskatzen hasi zen. Otsoa dator, orain etorri otsoa! Nola comido. Otsoa aldi guztiak jan zituen. Aldi guztiak? Zentrapa beteta. La vea.